Hiruko etxea okupatu zen, orain dela 5 urte, gazte talde baten artean okupatu genuen, gehienak beste okupazio Aldabeko etxeetatik gentozen, beste okupazio eta desalojo batetik. Etxean egon die zitazioak bialtzen, Uzgautik, eta guri heldu jakun bakarra izan die karta batzu. Gauzia martxorako, 2 urte dura dauen prozedimentu batek, oinentera garela, juizioa inda dauela, eta ben zabaldu da beste prozedimentu bat, juizio hori ejekutatzeko. Izango zalaia desalojo bat. Planak ez direla, ez dira, udaletxea jarriko balitu martxan, badibidez peria onartu egiten da, edo eztabaidatzen da plenoa. Fundazioaren plana ez da inon eztabaidatzen, eta ez da inon onartzen, eta oso aukera gutxi ematen dituela aurre egiteko edo parte hartzeko, nolabait jendearen parte hartzea ere bultzatzeko horrelako planetan, eta eragina handia daukan, ez? Hauek ja daukat eragina osoa, Goiko plaza bere ganatu dute, Santa Maria plaza, Brullerias plaza ere nahi dutenean itxi egiten dute, eta, auzoko pilo bat gu nahi hartzen doa zela, inolako parte hartzeri gabe edo informazio gabe auzokidentzat. Printzipioz orain lehenengo gauza edo izan da inguruko eragileak eta Alde Zaharreko eragile desberdinekin biltzea eta informazioa ematea, auzoan ere portaleo bat eginda egoeraz informatzeko eta auzokideen nolabaiteko konplizitatea eskatzeko orain tokatu zaigun egoera honetan, eta ostegunero egingo ditugu kazeroladak salatzeko gertatzen ari dena eraikin guzti hauekin eta espreski gure desalojoarekin. Portatzen dugu, guri individualki portatzen dugu etxe bizitza eskubidea realitate bat bihurtzea gauza dauden moduan ikusita, ez da ikusten jende askorentzat edo gazteontzat lujo bat bihurtzen ari dela etxe bizitza eskubidea izan beharrean, ez? Eta guk okupazioaren bitartez lortu duguna da eskubide hori bermatzea. Eta beste alde batetik, salatzia, ez? Fundazioak dabilela auzo guztian jabe itzen, eta hori salatzeko modua dela, Guretzako da, ez dakit, euren planekiko erresistentziaren puntu txiki bat, ez, izan daitekela etxe hau, izan daitekela Tomasa eta Lenaren etxea, nolabait ze proiektu kontra jarri, ez? Beraiek nahi duten auzo eredua da auzo turistifikatu bat eta etekin ekonomikoa ateratzen duena, eta guk nahi duguna da auzotarrontzako auzo bat, eguneroko dotasunean bizitzeko eta auzokideen arteko elkartopatzeko guneak izango dituena. Eta etxe hau hori izan da gazteontzat, elkartopatzeko gune bat.